Kaixo. Gaurkoan ingo duk koreko saio bat, bai, 20 segunduko errepikapenakin, 8 ariketa, 4 aldiz, bai, 10 segundu etxedenakin, hortako erabiliko eta aplikazio bat, kasu honetan smartwatch, baina badazkazu ezberdinak, eta hortan hasi aurretika, lehenengo pixka berotuko da, bai, momentu ondo sorkuelak, bai, alde batea, beste aldea, bai, beso bat gora, beste aldera, hartu arnasa, bota, guazen hor, bai, zabaldu eta itxi, kontuz hartzen, bere kasun, pareta jo gabe, bai, gehiagia pixka alde batea, beste aldea, bai, eta aprobetxatuko ditugu eskailerak, izan izkela etxe barrunen dazkonak, edo portaleko eskailerak, bai, pixka berotu, gora eta bera, hanka batekin, beste tenillo, bai, txandaka, eskubi, eta ezker, eskubi, jetxi eta hilo, bai, berotu pixkat, kambio, beste hanka, hori da, txandaka, bai, beste bat, eta hemen gaudela, hasiko gara, suabe, aprobetxatuko ditugu eskailerak, mugileak martxaman gehiot, eta kolokatuko gara. Bai, 10 segundutan hasiko gara, jarriko banka bat, zuk ikusi eskaileretan, jarriko bigarrengo, bi belaunak parez pare aurrea begira, eta mobilean markatzen dugu, noiz hasi denbora, oazen bera, bat, hori da, izango dira 20 segundu, eta 10 aldatzeko, atxedena. Hori da, hori erbila zan, oazen hor, jetxi bera, gora, hartu arnasa, eta bota, hartu, beste bat, bale, eta aldatuko da, bai, beste 10 segundu dazko, mobileak markatzeko, bai, aplikazioak, eta hemen gaudela mantentzen zuzen, bat, guazen berizpera, hori da, mantendu hankamenik, hori da, guazen hankamenik lanen, oso no, hartu arnasa, bota gora, hartu, bota gora, guazen hor, eta erbila pasada, bi, bat, bale, aldatuko dugu, bai, jarriko banka bat gora, bestiatzen, bai, goiko hanka zuzen jarriko dugu, alineatuta, beko hankaien, eta bera jetxiko da, bai, guazen bera, gu zuzen, gorputza zuzen mantendu hori gabeko hankakin, jetxi bera, oso no, hartu arnasa, bota, hori da, guazen berriz, oso ondo, hori da. Bale, aldatuko dugu, bai, beste hanka aldatuko dugu. Eta mobileak behar markatzen dugu, denbora, kolokatu ondo. Bai, guazen berriz. Hori da. Oso ondo. Jetxi bera, aurrea ez, jetxi bera, hori da. Guazen hor. 5, 3, 2, 1, bale, pixkat aldatuko dugu, bai? Hanka hemen dakatela ingoet, atzeko hankakin, gora, eta berriro bera, bai? Guazen gora belauna, bali bela, hori da. Goiko hanka gaizai da hemen, gorputza delik, lagundu eskukin, hori da. Nibela, gora, hartu arnasa, bota gora, hori da. Aldatuko dugu hanka. Eta beste hankakin berdina, bai? Atxedena. Guazen, gora belauna, atzera. Gora belauna, atzera. Hori da, hartu arnasa, bota, hartu. Bota mantendu bizkarra zuzen. Hori da, aprobetxa eskuko horrega emateko. Eta gora. Guazen azkena. Oso ondo eta berriro errepikatuko ditugu. Hasi egin ditugunak, bai? 3, 2, 1, guazen bera. Eta gora, hartu, bota, oso ondo. Gora. Hori da. Hori da. Jetxi bera modu eta gora. Beste bat.
berdina, bai? 2, bat, guazen. Hori da. Ahí va. Oso ondo. Hori da. Ahí va, azkenekoak. Oso ondo bai, ditugu 8 ariketa, eta orain daukagu minututxo bat, deskantzatzeko, aprobetxatuko dugu pixka behateko, eta ariketak garatuko ditugu. Jarraitu dugu eskaileretan, bai? Kasu honetan esteria bat dakau, esteria laguntza izango dugu, ez badakau beste zer pasatzen, alfombra bat, jertze bat, edo ezer gabe, bai? Eta baita ere jarraituko dugu, eskailerekin lanen. Beste 8 ariketa ezberdin ingo ditugu, baita ere 20 segundoko, bai? Eta 15 segundu barru hasiko gara, bai? Kasu honetan kolokatuko ditugu eskuk eskaileran, bai? Eta sorbaldak eskun paren. Ikusten zuen, baranakin eskuko zuzen askat, eta 3 segundutan hasiko gara. Apoiatu, eta guazen plantxa bat, bai, eskuk sorbaldan paren, hankageldi, gorputza zuzen, burua de bai, eta hartzen arnasa, eta bota, hartu arnasa, bota, hartu, bota, 2, bat, etxera, oso ondo, bai, eta jarraituko dugu postura berdinen, bai, baina ingo duguna da, hankak txarraka gerturatu belaunak. Bai, guazen, hartu, hori da, hartu arnasa eta bota, hartu, hori da, eta ekarri belauna, bai, mantendu hor gorputza zuzen, eta saiatu, kobre ondo aktibatu, eta guazen jarraian. Erraiz baldin mani joa, erritmoak izatzen. Oso ondo! Bale, lasaitu pixkat, eta antzeko, bai? Hemen ahola, bingo plantxa, baina esku gora eta bera. Plantxa nago, igo esku bat, igo bestia, jetxi, eta jetxi, guazen hor bat, bera, hartu arnasa, bota, hartu, eta bota. Bai, saiatu esku aldatzen, ez hilotzen beti esku berdinakin. Apoiatu ondo, mantendu gorputza zuzen, bale, deskanso, eta bai, hemen ahola ingo ditut, belaunak igo, eta bizkara zuzen mantendukoet, bai? Guazen hor, mantendu hor, karratu bat eginez, eta bizkarra zuzen, hartu arnasa eta botatzeakon ondo aktibatu. Aiba. Oso ondo, guazen 5 segundu. Aiba. 2, bat, jetxilera. Bai, ditugu 4 ariketa, errepikatuko ditugu, berriro 4 berdinak, bai? Jarriko ditugu eskuk hemen, mino bate baizue apoiatu eskumuturak, eta guazen gora. Kondu ipurria jo gabe, bera jetxi gabe, hor, zuzen. Oso ondo. Aiba, erdien gero. Oso ondo. Hori da. 4, 3, 2, bat, jetxilera. Orain belaunak ekarriko ditugu, bai? Kolokatu hori berri esteria, 2, bat, gora noa, bai, eta aiba, ekarri belaunak. Eta ondo bali manikoa, guazen azkartzen erritmoa, bat, hori da, altu arnasa, hori da. Guazen, aiba, guazen azkenengok, aiba, oso ondo, azkena. 2 gelditzen zaizkigu, bai, aprobetxa 10 segundu hauek, kolokatu berriro eskuk eta ingo duguna da, gora eta bera, bai? Guazen esku bat, beste eskua, jetxi bera, gora, bera, beste eskua, gora, bera, aiba, gora, bera, aiba, bat, 2, 3, 4, 2, 3, 4, eta azkenengoa gelditzen zen du, bai? Oso ondo dira, Guazen hor goran, hori da, hartzan posizio bizkarra zuzen,
Hori da, mantendu hor. Oso ondo. Bost. 2, bat, jetxilera. Eta dakau minututxo bat, bai? Ingo ditugu beste 4 ariketa. Eta gero beste bloke bat. Oso ondo, aprobetxatu, deskantzatzeko, ur pixkatean nahi bat daudeateko. Esteria montu bat zaigu kolokatzeko. Iriek sartu zaizkigu ondo jartzeko, izerdi tantak lehortzeko, eta 30 segundutan hasiko gara berriro. Hamago segundutan haste da, aprobetxa. Eta hasiko gara, bai. Lehen esan bezala, jarriko bat da banketan hor bizkarra zuzen, belauna gora kengo duguna, esku bat gora eta bera. Gora eta bera, bai. Bat, guazen, esku bat, baino, ez moitu bizkarra, bizkarra zuzen. Esku bat gora, mantendu hor, hori da. Hartu arnasana bota, hartuta bota, hori da. Mantendu bizkarra geli, hori da, belauna bera, oso do, 3, 2, bat, etxi bera, hori da. Asuntan jarriko galgozka, bai, aprobetxatuko esku baten jartzeko, belauna apoiatuta, beste hanka gora, eta guazen gora, eta bera, hori da, luzatu ondo hanka. Hartu arnasa, eta bota. Hartu, oso ondo. Nahi bazu esteria eskaileran jarri, baina, ni hanken nahiago dut. Hartu arnasa, bota. Oso ondo, beste aldeiko dugu, bai? Asuntan, zuei bizkarra ematen, beratu belauna, gorpusa zuzen eta basen. Hartu arnasa, bota, hartu, bota, hori da. Hartu, bota, igo azkar, jetxi poliki. Hartu, bota, oso ondo, aiba, guazen hor. 3, 2, bat, bale? Eta berrituko naiz eserita, bai? Apoiatu izkionak, bizkarra zuzen, hanka gora eta eskuko. Hori da, oso ondo enkartu belauna. Mantendu bizkarra zuzen, aiba. Hartu arnasana bota, aktibatu ondo, mantendu hor zuzen, bai? Bizkarra, aiba, bazen. 2, bat, bale. Oso ondo errepikatuko ditugu 4 ariketa hori berriz, bai? Jarri, 4 hanketan, bat, belauna gora, eta bazen. Esku bat, bestia. Esku bat, bestia. Esku bat, bestia. Hori da, bat. 2, 3, 5, 6, 7, 8, hori da, 5, 4, 3, 2, azkena. Oso ondo, bai? Lateralak berriz. 2, bat, guazen gora, hartu arnasa, bota, hori da. Hartu, jetxi, hori da, erraz baldin magaz, pesua gora. Oso ondo, hartu, bota. Hartu, hori da, gora. Oso ondo, guazen hor. Aiba, mantendu goran. Azkena, kambio beste behar. 2, bat, gora guazen, hartu arnasa. Hartu, bota, hori da. Aiba, jetxi, oso ondo, hori da. Aiba, 5, 4, 3, bale, jetxi, eta azkena, bai? Mantendu bizkarra zuzen, hanka gora, eta luzatu besok. Bai, eta probatuko dugu, hartu arnasa, zabaldu besok, botatzen itxi bizkarra zuzen, hartu arnasa, bota, hanka gora mazkago, bai, erdira pasada, hartu, bota, hartu
hartu arnasa, oso ondo, hartu, beste bat, bale, oso ondo, azkenengo ariketa gelditu zaizkigu. Hortarako, aldatu ingo beha, eta ingo gana izango da lurren nintzen, eta hankagoran utziko ditugu, handik egiten zaizkigu, deskantzatzeko 40 segundu. Negazioa aprobetxatu, azken txampako, eta zuek ikusi eskaileran gorpua apoiatuta, edo apoiatu enpeinia ben. Enpeinia ez barkatu, hankazpila. Aprobetxatu deskantzatzeko azkenengo txampan aurretikan, Eskut zuek ikusi, edo saietxen ganen, edo lurren. Saiatu bizkarrezur guztia lurren apoiatuta, Lumbarrak arkeatu gabe, eta ingo duna izango da, zubi bat, Hankak ordazkaula, gora joko beha. Hori da, oazen gora, eta mantendu goran. Hori da, gora ingo dela, ikusi goran, eminez, hor goran, oazen hori. Oso do. Belaunak ebai, zuzer. Hori da, gorputza alineatuta. Txibera, suabe. Urrengoa antzekoa izango da. Hanka, gora makaula, beste hankakin joko beha. Oazen hori da. Hartu arnasa, bota, hartu arnasa. Bota, hori da, mantendu hanka bat goran, eta beste hanka lanen. Oso do. Hori da, gora. Hartu arnasa, bota, hartu, bota. Beste bat. Oso ondo, aldatuko dugu hanka, nahi batzuk pixka luzatu. Beste hanka. Hori prestatu goran. Eta guazen, bota arnasa. Hartu arnasa, bota, hori da. Guazen hor. Hartu, gora ikurdi hori, Oso ondo, bultza gora. Oso ondo kolokatu berriro ondo, Haringo duna hanka luzatuta, hartu arnasa eta bota, Guazen, hartu, bota, hartu, bota. Guazen hor, hartu, oso ondo, guazen hor, Bat, bi, hiru eta lau, guazen. Azkena, oso ondo. Eta errepikatzen ditugu 4 hauek, eta bukatzen dugu. 2, bat, guazen gora! Hori da, hemen gaudela, probatu eskua gora handazkaula. Lepua lasai, eskapula lurren, eta gorpuz guztia gora, hor, alineatuta. Hartu arnasa eta bota, goatu. Txibera, oso ondo. Hanka batekin, eta dinamiko, gora eta bera. 2, bat, guazen hor. Hori da, bultza gora. Oso ondo. Bilatu horreka, guazen hor. Gora, oso ondo. Beste bi, guazen. Azkena. Orain bestia. Prestatu ondo hanka, gorputza zuzen, eta gora, bat. Hori da, bi gora, 3, 4, guazen hor, 5. Oso ondo, erdia pasada. Kolokatu ondo, moitze baldin badea. Lagundu besok horreka, hori da, beste bi, bat azkena. Eta gati zaigu azkenengoa, guazen hor, saiatuko gara hankak zuzen eukitzen, Gorputza asko moitze bazai, burua gora altxako den, eta guazen. Lumbarrak apoiatuta, lagundu, Ezin baldin bat aguantatu, besua laguntzen. Hartu arnasa bota, hartu, bota. Hori da, bat, bi, hori da. Azkenengok, oso ondo. Azkena. Oso ondo,
Orain ondo luzatu, gaurko saioa bukatu da. Eta horretarako, jakien gauden aprobetxatingo dugu, bai? Jarri hanka bat eskailetan, pasa bestia, eta ekarri hanka gure gana, luzatu ondo, eta bultza. Oso, etxi hanka ubera, aldatu, beste hanka, zuzendu, ekarri, ekarri gure gana. Oso, soltatu, aprobetxatu, ondo moitu. Suabe, utzi eroritzen alde batea. Benditu eserita. Oso, guazen hanka batea. Ondo gorputza, bi eskukin, dorsalak egai, ondo luzatzeko. Beste hanka. Apoiatuko dugu, eskua, belaunak, apoiatu ondo hankak, gorputza barrura, aprobetxatu, hankak luzatzeko, eskua, sartu burua, doblatu belaunak, eta suabe, gora joko gara. Aprobetxatuko dugu, moitu ondo sorbaldak, pasa beso bat, pasa beste beso bat. Entxiri eskok luzatu ondo gora, hartu arnasa, bota alde batean. Hartu arnasa, bota beste aldea. Hartu arnasa gora. Zabaldu aprobetxatu nahi bazuen pareta utzi. Hanka bat. Hori da, soltatu ondo. Aldatuko dugu, beste hanka. Hori da, apoiatu pareten, ez da ezer pasatzen. Eta soltatuko ditugu ondo izkiok, bai? Jarri orkuakin, belaunak zabalduta, bizkarra zuzen, bai? Zabaldu beso, biaztak, bai? Eta zuzen, jetxi bera, bizkarra zuzen, lekua de, bai? Eta bat, bita hiru esateakin, itxi belaunak mantendu hor, guazen 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, zabaldu belaunak, poliki gora. Eta arnasa hartuko dugu, hartu arnasa, bota, beste bat, eta azkena gara. Oso, no?